errekako harri bat da. Eta guztien artean ezagunena. Errealitatetik kanpo dagoen zerbait. Sentimentu indartsuak berez gainezka egitea da poesia. Hasteko, aditz trinko eta perifrastiko batzuk ikusiko ditugu. Aditz perifrastikoak bi hitzetan banatzen dira. Etorri, joan, ekarri, eraman eta egon, aditz nagusiak dira. Naiz, da, du, dut eta zara, aditz laguntzaileak. Aditz trinkoa berriz, hitz bakar batez osatzen dira. Nator, doa, dakar, daramat eta zaude, aditz trinkoak dira. Eta, zer berri, 002 agentea? Ba, parkean ez dago inor, jauna. Ongi da. Eta zu, non zaudezu? Ni? Ah, ni eskultura baten ondoan nago, parkea ikusten. Ongi da. Eta liburua? Liburua poltsan daramat. Mutil bat dator. Banku batera doa. Eskuan liburu bat dakar. Bankuan eseri da. Eta liburua bankuan ipini du. Bankura noa. Orain neska bat dator. Eskuan liburu bat dakar. Beste banku batean eseri da. Eta liburua bankuan ipini du. Arra nopola. Zer egingo dut? Zein da nire kontaktua? Aukeratu bat eta kitxo. Mutila. Mutilaren bankura noa. Bai, nor da? Jon! Zer? Isa jauna, dena ezin hobeto atera da. Hemen dauzkat liburua eta oharra. Hamaiketan parkera etorri naiz. Eskulturan egon naiz parkea ikusten. Liburua poltsan ekarri dut. Hamaikak eta laurdenetan neska bat etorri da banku honetara. Neskak liburu hau ekarri du. Gero, ni etorri naiz banku honetara eta trukea egin dugu. Ni? Ah, ni eskultura baten ondoan nago, parkea ikusten. Nerea, eskulturaren ondoan dago. Eskulturan egon naiz parkea ikusten. Nerea, eskulturaren ondoan egon da. Orain neska bat dator. Eskuan liburu bat dakar. Neska bat dator eta eskuan liburu bat dakar. Hamaikak eta laurdenetan neska bat etorri da banku honetara. Neskak liburu hau ekarri du. Neska etorri da eta eskuan liburu bat ekarri du.